jendea animatu zela, eta hau horrekin izan da. Bueno, harmonikari dagokionean, hauxe da pixka bat. Zerbait galetu nahi badezue, eta bestela, bueno, pixka bat. Zergaitik egiten duzu kasua, hauek horretakoak esan duzu lehenengo erabiltzen dituzula 2 lau hilabete eta gero hartzen duzula bestea. Hori da, zergaitik, hauek oso hauskorrak direlako, oso erraixa hausten direlako, eta besteak aukera gehiago ematen dizkigulako. Hemen tesitura da do, eta bestean da si ere do dezakezu, re, mi, fa, sol eta la. Hori da arrazoia. Eta gainea, gero daude zulotxo asko dituzten harmonikak, baina berdina jotzen da, Osa, da gutxi gora bera, belarri pixka hori nomagaztu, nik horietako batekin ikasi nuen, eta egia esan, naiz gogoratzen nola ikasi nuen. Gogoratzen nahi, nera mak pasazidala, nera mak etzidala erakutsi, eta nik join duela, baina ez dakit nola, naiz gogoratu ere egiten. Eta gero ikasuekin hasi nintzen, kasualia esan duen, aizue, ikasi. Eta gero, klaro, berezko metodologietan izaten dira geziak, gezi bat horrela eta beste horrela. Baina nik esan duen, ikaslentzat zerbait errexagoa behar den. Eta lehenkoan ikusi nuen beste toki batean plus eta minus, eta pentsatu, igual hobeto. Ze, klaro, irukiak nik eskuz egiten ditu. Ordan, lehenengo finalen partitura egiten dut, imprimatzen dut, eskuz jartzen dut, hau, finalen zenbakia jartzen ditut. Gero, eskuz egiten ditut, eskaneatzen dut, moztutzen dut, un trabajo de chinos, baina, claro, matido horas como un tontolaba. Eta hemen klabea zeintzuk arazoa eman didaten oso erraixa da. Ikusten dezuten, gero, antion jarri dut zergaitikan, zergaitikan nik gauzak normalen egiten ditut eta guztien ditut. Baina guain dela ez denbora asko gertatu zait, material bat egin nuen, hartu zuten material guztia eta beste blog bat egin zuten, baina iguala, iralen nengoela, ezta? Eta iralen zeudenak, iralen liberatuta erona izta esaten dira, baina den hartu dute, eta esan nire, normala da, jendeak hartzen ditu gauzak, nik ere hartzen ditut interneten gauzak edo. Baina gero esan duen, kaula letxe, norbaitek hartzen badu behintzak, azaldu da dira bere izena, ezta? Eta, izaten dizuet oso simplea dela, ikusten bat ez dute, Antion, letra honekin da hasierakoa. Baina ikusten bat ez dute, eta ikusiko ez duen nola mordo bat badauden, hau da, gaizki zegoelako, ondo, gaizki, gaizki, ulertzen dezut ez da? Hortaz izan ere intimidadean. Bueno, ez dakit, gaderaren bat gehiago... Bale, oso ondo. Jartzen dut, eta umea jartzen da, seinalatuz, eta orduan badakizu jarraitzen duen, ez duen jarraitzen, eta denek kaso egiten diote beraiek. Denak daude desiatzen zuzendari izateko. Nik gitarrakin jotzen dut eta, hau da, dira trukoak oso no funtzionatzen dutenak. Eta azkenean beraiek jolas itxura ematen badiozu egiten dutenari, jode bat, zer gehiago. Osa, niretzat klabea hori da jolas itxura ematea eta konturatu gabe ikasten ari dira, baina jolasten ari dira. Beraiek ez dakite jolasten edo beraiek divertitzen dira. Hori da klabea, ez da? Eta niretzat pentagramainak funtzionatzen badu niretzat ere horregatik da. Niretzat jolas bat bezala da. Eta nik ez dut insistitzen. Pentagramainarekin pasatzen ditut, igual 2 hilabete edo. Kantuak ikasi, dantzatu, eta ez dakizte, baina gero ez diot kasorik egiten. Eta, bueno, gero gertatzen da, nik badaude hainbat gauza, praktikara eramaten ditudanak eta funtzionatzen dutenak. Gertatzen da, guain ez dizut esan beste egoera bat beharko luke, igual gauza horiek esplikatzeko, ez da? Eta zer gehiago? Bueno, hasingo gara pixka bat horrekin. Erakutsi duzuet kanta bat, jolas bat oso ondo funtzionatzen duena, eta gero entzunaldi batzuk. Jarri zutik denak. Jolasa da, bueno, sentitzen dut, harmonik, belarriak kapatzen nik gaituzu ez? Baina nik... Bueno, historia da. Etxetik lanen torrela. Zautzen, etxetik lanen torrela... Ez, bale, gustatuko zen izan. Orduan, gu, kalean goaz, etxetik lanen torrela topo egin dut zurekin, eta biok hasi gera dantzatzen elkarrekin. Ezkerreko lodiaz, eskuineko lodiaz, eta guain kalean goaz, hori erantzi nuen ze guitakek ez zuen erabiltzen eta gero arazoa zen. Denok,
etxetik etorrela topo egin dut zurekin, eta biok hasi gera dantzatzen. Ezkerreko lodiaz, eskuineko lodiaz, ezkerreko belaunaz, eskuineko belaunapan, eta la-la-la-la-la-la-la-la. Ulertzen da? Venga, animo. Partitura daukazu, orduan venga. Bea, ibili, joko. Tiratuko zenioke? Bai, posible badin bada? Ezkerrik asko. Ez nahiz gitarra jodea. Baina enamoratu nago gitarrarekin. Hori bat, nik komentatu nahi zuet gauza bat. Zenik jotzen du gitarrarekin? Ez dezute jotzen. Bueno, bat, nire aholku, benetako aholkua da ikasi gitarra jotzen. Nik Bilbon ikasi nuen Toru Kanari, japoniar bat. Bilbon magisteritza eskolan, japoniarra zen, nik berarekin hasi nintzen. Eta nik jotzen ditut, akorde guztiak eta baina ez gitarra jole. Baina iruditzen zain, karo, zer gertatzen da? Niretzat, nik gitarra bain egunero jotzen dut. Osa, nik txistuai ez dut jotzen, nik gitarra jotzen dut egunero, eta nahi zuen matau. Baina zer gertatzen da? Ni txirulakin jotzen ari naiz. Eta ataskatzen dira. Zein berden? Fedea berriro martxan jarri? Eta atasko eta berriro jarri? Ez. Ni gitarra bain badokat, esaten dut, venga, hemendikan. Bam, ez da egiten esplikatzen nahi zen esan. Osa, ematen dizu kriston askatasuna. Eta orduan, beti, edozein momentutan gelditzen zera, eta guazen berriro hastera esaten duzu. Nire aholkua da, desde luego, nik behartu komila tartean, nuke musika irakasle guztiak instrumento harmoniko bat, edo pianoa, baina pianoak ez dizu aukera ematen, zeren eta nik adibidez kriston gela daukat, eta bale, baina zu jonper bali madezu gelaz gela, nik egun osoa pasatzen dut horrela, Osea, klasen ematen ditut, baina lehen hau eskuntzara joan ditzen gitarrarekin, gitarrarekin joaten ditzen. Niretzat, izan beharko luke derrigorrezkoa, benetan. Eta etzinateke damutuko. Venga! Etxetik etorrela... baina ez derate horrela borobila. Horrela topo egin dut zurekin, eta biok hasi gera dantzatzen elkarrekin. Ezkerreko lodiaz, eskuineko lodiaz, esan agur. Etxetik etorrela topo egin dut, ez zitarrepikatik zurekin, eta biok hasi gera dantzatzen elkarrekin. Eskuineko lodiaz, ezkerreko eskuaz, eskuineko eskuaz. Etxetik etorrela topo egin dut zurekin, eta biok hasi gera dantzatzen elkarrekin. Ezkerreko lodiaz, eskuineko lodiaz, ezkerreko eskuaz, eskuineko eskuaz, ezkerreko pelaunaz, eskuineko pelaunaz. Etxetik etorrela topo egin dut zurekin, eta biok hasi gera dantzatzen elkarrekin. Ezkerreko lodiaz, eskuineko lodiaz, ezkerreko eskuaz, eskuineko eskuaz, ezkerreko belaunaz, eskuineko belaunaz, ezkerreko ipurdiaz, eskuineko hau huitak egin ikasi nuen. Osea, azkenean zer egiten gure bizitzan. Ikasten, azten, gauzak hartzen, eta ikusten duzu gauza batzu funtzionatzen dutela. Eta hodek, desde luego oso funtzionatzen du.
Ezagutzen duzuet beste, gaina bialiko izuet, Wixak, hau da nire kontua, Wixena, eta bi dauzkat, zaren eta Wixak ja, zenik ezagutzen ditu Wixak, lehen garen izuet, zu bai. Bat dauzkat betia, zaren eta gauza pilo dauzkat eta ja gauza gehiago ez ditut, eta hau da bigarrena. Hau da lasartiko kuantak, eta adibidez erakutsiko, hemen, hau kuriosoa da, ez dut bukatu gainikat, baina soinua lantzeko behin buruatu zitzaidan, eta segurazki ez dezut erakutsiko izuet. Hau egin gabe daukatu gainikan, baina erdi egina daukat. Bi, soinua lantzen ari naiz eta timbrea adibidez. Nire burutapena zen. Nik askotan ikusi dut timbre desberdinak instrumento batek la jotzen duenean marrazki bat egiten du. Eta beste batek beste bat. Eta ikusi izan dute paperetan. Baina esan du, hau da fiti irametiko dut, hau zer gertatzen dut. Eta da, beste modu bat ikusi arazteko nola funtzionatzen duten uinek timbrearekin. Aztutan daukat, gainera urte bete nuen eta enitzen gogoratzen, jaten memoria da daukat. Beira, hau da, instrumento baten, la. Entzuko dugu, Beira, hau da, harmonikaren la. Marrazki hau dauka, harmonikarenak. Hau da, gitarraren la. Ez dut nik egin, hau da zitik egin du, Bera, txirularen la, marrazki. Eta azkenik, metalofona. Beira, ze perfektoa den, metalofonaren sonia. Hori, okurritu zitzaidan, gero alturantzat, zer gertatzen da, altura da, frekuentzia izaten da, ezta? Altura, grabe agudo. Experimento bat izan zen, baina guen esan duen jai bat. Do grabea. Zer gertatzen da? Gero eta gora gojun, uinak gertuago daudela. Orduan, hau erakuste dizuet, esate dizuet, gau izan beste gauza baten asmoarekin, eta intentsitatea adibidez, eta ja uzten deta. Hemen dago, uinaren bai? Kuriosia besterik ez, baina egiten ari naiz ez dute, baina urte bete hasi nintzen eta egia esaten nahi zu aztutan dukan. Guain erakutsi nahi dizuet, kantu bat, uitakena, niretzat zoragarria, eta ikasingo dugu. Batzuk ezagutuko duzu, segurazki hau jende asko ezagutzen du. Baina denok ezagutzen da duzu, ez dugu ingo, zuek esango diazue. Nik esaten nahi. Goazen denok oinezen mendik, ezagutzen duzu? Bai. Zu bai, zen gehiago? Zuk ere bai. Bale, zuk ere bai. Hori hementxe daukazue, eta ez dakit, igual bukaeran edo ezagutzen ez dituzuen gauzak egin izkizuet. Orduan, hemen dagoena da jolas bat, eta da martxa, Tchaikovsky, baina erakusten dena. Momentu batean ikasiko dugu pixka bat bakarriak. Zuek. Goazenenok oinezen mendik, goazenenok oinezen mendik. Gustatzen zait bai zurekin, gustatzen zait bai zurekin, gustatzen zait martxa. Gustatzen zait bai zurekin, gustatzen zait bai zurekin, gustatzen zait martxa. Zer deritzozu musikau? Zer deritzozu musikau? Gustatzen zaita uznazaztu pakean. Zer deritzozu musikau? Gustatzen zaita uznazaztu pakean. Goazenenok oinezen mendik, goazenenok oinezen mendik. Gustatzen zait bai zurekin, gustatzen zait martxa. Orduan, da, erakutsi ez barkatu. Jarriko dizkizuet 3 edo 4 modu entzunaldiak lantzeko. Hau da bat. Niretzat, uitak hau fenomeno bada ez dakit bizi den. Ze ikastarrak ematen zituen, guen dela 10 urte, eta 70 urte bat zeuzkan, tipo akojonantea.
una mente privilegiada beretzat zan Orff metodoaren jarraitzailea, baina hau bere invento bat zen, bera Orffekin irikia zen, hankutxik ematen zituen klaseak, ematen zituen 50 xilofono eta metalofono, eta batek gaizki jotze bat zuen, esaten zuen, ja, aquel de allí, lo siento, pero en lugar de un la ha hecho un sol. O sea, eta gero, bai, acojonante. O sea, zan, lehenengo ikastarotan, claro, horrela. Gero ya era más de lo mismo, ez da, ya momentua zenik bost edo 6 egiten berarekin, baina asko ikasten jaztu, asko. Eta hori konkretuki, egina neukan, goen dela, ez da zema denbora, hemen daukat, eta norbatek jarraitu nahi badu, hemen dago. Esate izuete, hau ere ez dakit noiz zinuen, noiz gogoratzen, pixkat esplikatzen du, eta hemen dago, gust. Hemen dago, Guazten okoñezen mendi, guazten okoñezen mendi. Gustatzen zain baizurekin, gustatzen zain baizurekin, gustatzen zain martxan. Eta gero hemen, hau da, bere asmakizuna, Hau berak asmatutakoa da. Eta da, ikusi egiten da. Honek jarraitzen da. Eta forma ikusten da, zein den forma. Hori da, ze instrumento, biolina, txeloa, trompeta. Eta orduan da, zoragarria, oso ona. Bialiko izuet hau, norbatik eragin nahi badu, ikasleekin oso funtzionatzen du ere. Jaisten ari da. Guazen okoñezen mendi, guazen okoñezen mendi. Gustatzen zait baizurekin, gustatzen zait baizurekin, gustatzen zait martxa. Guazen okoñezen mendi, guazen okoñezen mendi. Ez da gutxi entzutena? Gustatzen zait baizurekin, gustatzen zait martxa. Hone ikusten dezute, forma guztia dago. Eta da modu bat entzunaldiak lantzeko. Gero, nahiz gogatzen, zer dagoen, bosgarrenean. Hemen notak, hori da, josuitak, re, mi, fa, re, mi, fa, re, mi. Eta hau da beste bat, ezagutuko duzu hau, dantza txinatarra. Hau, ikasle batek pasazidan. Zagutzen zenuten hau? Bai. Bueno, hau martxari dagokionean, eta izatizuet beste badaukat, baina nahiz gogoratzen elbidea. Bai, ez aldatu inberdet elbidea eta ez nahiz horretan sartuko. Bueno, guain ere gutxiko izuet, igual ezagutzen dezue haure huikakena da, kanon erritmiko bat. Baga, biga, iga. Venga, bi talde, bat eta bi. Entzun. Baga, biga, iga, esazu berriz, denok. Baga, biga, iga, esazu berriz. Baga, biga, iga, ez mugiankarik. Baga, biga, iga, ez mugiankarik. Berriko. Baga, biga, iga, esazu berriz. Baga, biga, iga, ez mugiankarik. Bale, ja, badarizue. Entzun, Entzun, kanon erritmikoa, bale? Mantxo, esaten dezutenean ez mugiankarik, ez zuek hasiko zerate. Baga, biga, iga. Nik launduko izuen. Bat. Zuek. Baga, biga, iga. Bat. Esazu berriz. Bi. Ez dizuet esan lehen, baina lasai. Nik launduko izuen. Berez. Baga, biga, iga. Bat. Esazu berriz. Bi. Baga, biga, iga. Ez mu. Baga, biga, iga. Bat. Esazu berriz, bi. Baga, biga, iga, ez mu. Baga, biga, iga, bat.
ezazu berriz. Bi, bara, biga, iga, ez mu, bara, biga, iga, bat, ezazu berriz. Bi, bara, biga, iga, ez mu, bara, biga, iga, bat, ezazu berriz. Bi, bara, biga, iga, ez mu, bara, biga, bat, ezazu berriz. Bi, bara, biga, iga, ez mu, bara, biga, iga, bat, ezazu berriz. Bi, bara, biga, iga, ez mu, bara, biga, iga, bat, ezazu berriz. Bi, bara, biga, iga, ez mu, bara, biga, bat, ezazu berriz. Bi, bara, biga, iga, ez mu, bara, iga, bat, ezazu berriz. Bi, bara, biga, iga, ez mu, bara, biga, iga. Hori da, umei gustatzen zaie da kanon desberdina. Eta kanon eta zari geran ez dakit ezagutuko dezuen, nahi asko gustatzen zaie kanon asko daude, baina badago bat, nahi asko gustatzen zaie zeren eta Imanol Urnietarena da. Ematen du aukera, 8 edo 10 talde egiteko, guitakeke baziuzkan horrelakoak. Da, ataunen ataungo, zautzen ez? Koatzen ikastera? Ataunen ataungo kanpaiak izan da izango. Ataunen ataungo kanpaiak izan da izango. Garriro. Ataunen ataungo kanpaiak izan da izango. Handiak izan eta txikiak izango. Handiak izan eta txikiak izango. Koatzen abestera. Ataunen ataungo kanpaiak izan da izango. Handiak izan eta txikiak izango. Ataunen ataungo kanpaiak izan da izango. Handiak izan eta txikiak izango. Ataunen ataungo kanpaiak izan da izango. Handiak izan eta txikiak izango. Oso fenomeno. Bueno, hau ez da ikasten horrela momentu batean, garneratu behar da, baina zaila gaitezten. Zue biok, talde bat, zue biok, beste bat. Zue biok, beste bat, zue biok, beste bat. Orduan, entzun. Pentsioen letra. Ataunen ataungo kanpaiak izan da izango. Ataunen ataungo kanpaiak, ataunen ataungo kanpaiak izan da izango. Ataunen ataungo kanpaiak izan da izango. Handiak izan eta txikiak izango. Handiak izan eta txikiak izango. Orduan, zuek hasiko zarete izango da. Ataunena, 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 ataunena. Bai? Bale? Hori da, kargadoa, babesa behar bezu. Venga, bat eta ja. Ataunena, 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 bi aldiz osoa, bale? Berriro ingo dugu, bi aldiz osoa, bale? Bale, bigarren alde, handiak izan eta txikiak izango melodia? Handiak izan eta txikiak izango. Ataunen ataungo. Prest, bat, bi, nik ikaslei txorrada bat da, baina egiten diet grada batzu dauzkat eta kopatzen dira gradeten. Eta orduan beti egiten diet. Horrela da, disko joan dira. Venga, ba, bi, ja. Etxoi, ingo dugu osoa 3 aldiz, bale? Bale. Hiru aldiz, eta erreferentzia oso erresa da ondo bukatu dezuten edo ez. Gero esango zuen nola dakidan ondo bukatu dezuen edo ez. Bat eta ja. Ataunen ataungo kanpaiak izan da izango. Handiak izan eta txikiak izango.
Eta bukaera da berdina, izango. Hau, Imanol Urbietak erabiltzen du, eta nik, hau dago, txanela ez zar, txanela baina lehenago zan, Asielko, Otxoko eta Beleko, horietako batean. Eta azkenean, gauza badauzkagula eskura, material asko, baina askotan ez dakigu, interesgarriak direla, ez ditugu esperimentatu, eta nik, kasualidadez, aurkitu dut, esan, Jose Polita, ez? Denek agotxetara bat zort, ez? 4, 5, 6 zortzi talde egin daitezke, nahi direnak egin daitezke, bai? Nahi asko gustatzen zait oso... Eta unitate paseuzkan horrelakoak ere, gertatzen da, material guztia begiratu berko du eta naiz gogoratzen. Bueno, gogoratzen naizen, zer ekarri duaz, azken momentuko gauza izan da. Iralen egon nintzen, eta erakutsi zizkiguten aurkezpenak egiten jenda horrean, eta esaten zuten inoiz ez dela esan behar prestatu gabe etorri naiz zepatzen. Baina nire agia da, prestatu gabe etorri, hau ekarri dut, baina nik ez dut bereziki prestatu dago. Bergara juten nintzenean, baina, A ber, orduan, Txaikoskirena, eta daukazuen? Vivaldi, esango dezuteko, Vivaldi, si joian berro zer. Baina, te va dar una pequeña vuelta. Vueltatxo bat emango diot. Zer gehiago? Bai. Pam, etxetik etorrela, hemen daukazu ere, eta kukuaren jolasa, gero ikusi hori zuten. Ea ondo kalkulatu dudan. Orduan, zer nahi nuen orain? Vivaldirekin, ez? Oso ondo. Venga. Bueno, entzunaldiak lantzeko beste moduan. Kontatzen dizuet. Lehen. Vivaldi, nera aurkezpena izaten da. Vivaldi zan zure aitonaren garaikoa. Eta bizizan Venezia. Venezia da munduko internet badaukagu, Venezia nolakoa zen, eta bar, oso. Ez dakit badakizuten, nik kasualidadez disko batean aurkitu nuen, eta esan nuen, baletxe, udazkena. Hau nik ez dut idatzi. Irakurriko dut ze naiz gogoratzen, ez dut idatzi nuenean, baina ja naiz gogoratzen. Guztiok ezagutzen dugu musika hau, musika deskriptiboa dugu. Hasieran dituzuen poesia horiek, Vivaldik berak eginak direla uste dut, eta ez dut uste, hala da. Oso adierazgarriak dira besteak beste erreka eta ekaitzaren deskribapenak udaberrian, azeriaren beldurra udazkenean eta hortzen soinuan neguan. Elementu horietaz baliatuz, historiatxoak asmatu ditu. Webgune honetan, nintzen gogoratzen honetaz, informazio interesgarria eskura dezakezu, naiz gogoratzen. Udazkena, begiraz esaten den, hau Vivaldik idatzi zuen. Al alba, el cazador sale a la caza con cuernos, perros y fusil, huyendo corre la fiera, síguenle la traza. Ya asustada y cansada del estruendo de armas y perros, herida y amenazada, harta de huir, vencida ya, cae muriendo. Hau Vivaldik idatzi zuen, bai? Orduan nik, denok ezagutuko dezuet Tuti da Capo, ezta? Tuti da Capon berak asmatu ditu historiak. Hemen ez dago asmatuta. Nik asmatu dut, baina benetako musika deskriptibo bat erabiliz. Hau da, nik erabilit berak erabiltzen duen zera, guain ikusiko dezuta ez esan nahi duan horretik. A ver. Gauza bat eskatu dintzuet, Ez dute hau udazkenetik kontatu, gaina hauten ez dut kontatu, ze iralen nengoen, orduan ez dakit ondaterako zaidan, bale? Baina daukazute segundu gutxi gora bera esplikatua. Nik dut gutxi gora berako zerbait, bale? Eta, klaro, ni umeekin errexago kokatzen naiz zuekin, pixka gehiago kostatuko zen. Orduan, hasiko naiz. Volumena hori bai beharko dut dexente. Komentatzen dizuet, hasiko naiz. Vivaldiren garaian, ehiztariak baten ziren zaldi gainean, bai? Eta historia hau gaztelu batean gertatzen. Lagunduko jaztu ezuek, Volumena izango du. Venga, zaldia! Venga! Leheniko uste dut egiten dudan, venga, zaldia prestatu. Oazen aseriak egitea! Prestatu dute, zaldiak, janariak eta berrogeita bat txakur. Bagoaz, urruntzen ari dira. Eta han, asoan urruti, aseria bizira. Saltoka. Ze ondo, joder, ze argi bizina izan hemen, bendin, iepa! Iepa! Eta, paratuz.
zuela. Badakuz nire bila. Zer egingo dut? Non ezkutatuko naiz? Zulo bat ikusten du. Utziko jazuen sartzen. Hemendik. Nora joango naiz? Ez dakit, badatoz nire bila urtero bezala txakurrak zaldian. Eta besteak. Orduan txakurrak, nortuta daude, usaintzen. Batzutan nintza, beste batzutan nintza. Hau aixeria da, ez nahiz ondoari aspaldi ez dudalako. Nora ezean dabil. Ez dakiz zer egin. Eta orduan, hau dauz. Batzuk arantza, beste batzuk arantza, askatzen dituzte eta... Zerbait usaitu dute txakurrek, oigo! Begira! Badirudi alika dela! Eta, guazen zarita! Orduan aixeria, nora ezean dabil. Eta garranaka, beldurtuta. Eta badatoz txakurrak, beste batzuk hemendikan. Eta aixeria kokilduta dago eta harako batean gizon batek zaku hartzen dut eta esaten du. Harrapatu dugu! Hartzen du aixeria, sartzen du zakuan eta baduaz. Eta basoko animaliak esaten, aurten ere aixeri gaixoa eraman dute. Urruntzen ari dira. Honek funtzionatzen du, ikasleak txoatzen daude. Karo, rolloa da, urtero ezin dezula baina kontatu. Horban egiten dudana urteren batean, pista batzuk baten dizkiet, eta lehenengo mailan ja osoa. Ikusi dezuke, ezta? Nola musika deskriptiboa den, hor zaldiak zeuden. Aixeria nora ezean zebilen, oso deskriptiboa da. Nik orain ez dizut ondo kontatu, aspaldi ez dudalako kontatu, baina hor daukazuten. Asmoa daukat grabazio bat egiteko, ez dakit bideoz edo audioz bakarrikan, baina egingo dut. Beti dauzkat horrelako proiektuak egiteko eta lehen horrena bezala hau ere egiteko asmoa daukat. Udaberrira goaz. Udaberriare guztiok ezagutzen dezute. Ulertzen ez dute ze diferentzi dagoen tutik akapok egiten duena eta honek egiten duena, ezta? Hau musika deskriptiboa da. Guazen udaberria. Udaberria da Urnietako elizako peñatupean enarak daude, ezta? Enarak daude. Eta goizean goiz, esnatzen dira enarak, txoritxo bat ateratzen da bere kabitikan. Ez da hasi bainik, baiatzen gara. Ez dut prestatu esan ditzen. Izue, udaberria! Izue, udaberria da? Lutzai da zuen esan, udaberria da! Txoriak dira, Txoriak ditzen iten udaberria? Izue, junberko du janari bila gure metxotzat, ez da? Bai, junberko dugu! Oso ondo! Bela, izue! Joango dira, alako basora. Hau, gurekin... Eta orduan, hasten dira. Urnietan, alako tokira. Balera. Musika deskriptiba, erreka. Hau erreka da, ibalik esan zuen ez nik. Behin, eta errekan txoriak ura edatera goaz. Ura edaten dute.
halako batean, ez dakit badakizuten, Otxaberrian ekaitza egiten du. Eta ekaitza bateko ekaitzak izaten dira. Orduan, beraiek hor daudela, gure edaten ari direla, batean, zerua beltz-beltza jartzen da. Eta... tximista. Eta zuaiz baten geriztean sartzen dira. Tximistaka. Eta txoriak zuaitzaren geriztean, hor azpian itxoiten dira. Halako batean, ekaitza isiltzen da, geratzen da, eta txoritxo bat ausartzen da buru ateratzen du. Izue, atertu du! Atertu du! Bai, atertu du! Venga, guazen! Ardezagun janaria gure umentxoentzat, txitxareak hartu behituzte. Bale, oso ondo! Venga, guazen! Eta, hartzen dute eta... Eta bere kamietara egizten dira, eta umentxoak hor daude agora egita. Tori, eta tori. Udaberria hemen da, udaberria hemen da, udaberria iritsi da. Udaberria hemen da, udaberria hemen da, udaberria iritsi da. Bueno, ikusten ez dute, ez dudala askorik asmatu, indudana da, Bibalde egindako lanari forma eman diot, ezta? Eta honek ere oso ondo funtzionatzen du. Eta azkenik negukoa kontatuko dizuet. Negukoare, udarako ez, beti udara hasten gara nahi erdi oporretan gaude, orduan udarako ez dut inoiz prestatu. Negukoa! Oso deskriptiboa. Bueno, hanian eta neska bat, basari batean bizi da, aita eta amarik ez du, eta baserria zaharkitua dago, kristalak puskatuak dauzka, txori hau da. Ez, hau da bigarren dut. Hau da bigarren. Ez da. Hau da, bai. Bueno. Orduan gure ania, baserri baten bizi da, kristo hotza egiten du, dena elurtuta dago, eta bera hor dago etxean. Hotza egiten du. Kristalak puskatuta daude, eta halako batean, haize bolada sartzen dira leihotikan. Orduan esaten du, enbor bila sua behar dut eta enbor batzuk behar ditut, orduan mendira ateratzen da. Jartzen du, hartzen du zaku bat, eta ateratzen da. Aki egitzen dutena elurtuta dago, eta korrika hasten da. Jantzi zaharrak, txamarra zulodun bat, zutantzak ere, arrainduta, zuloz beketa, horrikoa. Harako batean, irristatu eta lurera erortzen da, baina altxatzen da berriro eta basorantz, bera badaki dundako basora. Eta hor badigoa pixkanaka. Halako batean, gorpuntzean dardarak sartu zaizkio. Zuerrezko hotz egiten. Eta laugarren aldiz. Baina jarraitzen dut. Orduan, basora iristen da, eta enborrak zaku hartzen du, eta enborrak sartzen ditu. Zakua nahiko beteta dauka, eta hartzen du bizkarrean, pixkanaka bagoa. Baina izugarrizko hotza egiten du, eta halako batean,
bere hortzak dardarka hasten zaizkio. Entzun. Bere hortzak dardarka, baina bera jarraitzen du. Pixkanaka izugarri pisatzen du, eta azkenean, ara, baserria, iritsi naiz. Iritsi naiz. Hemen egiten nahi dezu guztia, umekin egiten zuen izan, baina eta orduan akea iristen da, eta beko zuan, itximinean, eborra jartzen ditu. Eta pospoilo bat hartzen du. Baina haizeak itzali egiten dio, beste bat. Itzali egiten dio, denak itzaltzen dizkio, azkeneko pospoiloa, azkenekoa. Onko horiz, azkenean lortu du. Denok ezagutzen dezute. Hau, denok ezagutzen, baina modu honetara ez. Orduan. Bueno, hori, modu asko daude. Niretzat, adibidez, Septimino ere lantzen dut. Septimino, bakiz zer den, pista bat Beethovenena, zazpi instrumento parte hartzen dut eta da. Era segunda vez. Eta gero egiten dudana da ere, tutidea kapot egiten duten bezala. Aspaldi ez dut egiten esan azutan nengoen, baina sol, fa, sol, sol, denok. Sol, si, re, do, si, sol, sol, fa, sol, si, re, do, si, la, sol, orduan. Olako kanta batzuk memorizatzen dituzte. Eta mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Nik uste ondo dagoela memoria musikala eratzeko. Hori ere egiten eta aspaldi gutxi egiten egiten esan, baina horrek ere funtzionatzen du. Eta kantu horretan biolina, gero dago trompa. Endaiz gogoratzen, ez dut ekarri, baina trompa dago eta beste. Eta da beste modu bat ere entzunariak lan egiteko. Eta gero, uste dut beste bat ekarri dizuet, Kettlebeiren en un mercado persa. Ezagutzen dezuet? Eta egin dezute antzerkia duz bai? Bueno, hemen daukazute antzerkia egiteko. Aurten grabatzeko asmoa daukaz, laugarren mailako irakasle batek esan zian. Izuan, Pion, nola egiten zenun lehen zera bat, eske lantzen ari gera, Arabia lantzen ari gera, eta gustatuko hitzaidake hori lantzea. Eta esan nion, bueno, aurten grabatuko dut. Lehen ere grabatu duen aspaldi, baina Kettlebei, Birminghamen jaio, jaioa, 11 urterekin pianorako abesti bat idatzi zuen, dago, edo ez dago. Bai, atzean dago, 14. orrialdean. 14. hori da. Ez, 14 ez. Etxetikan entorrela, bai. Etxetikan entorrelarekin dago? Ez. Beste 14 da. Oso ondo. Bueno, aholkatzen dizuet hau egiteaz eta zoragarria. Orduan, nik egiten duena da, ikastolan antzerki txiki bat daukagu, eta umeekin lantzen ditut, deskriptiboa da. Gaina entzuniko dugu. Zati bat badago nahiko luzetxoa egiten dena. Ez dut ekarri